Kubara etorri gara bizita ofizialean Euskal Herria Bildu ordezkatuz, Kuba eta Euskal Herriaren arteko harremanetan sakontzeko. Egun hauetan eragile, sozial, politiko, ekonomiko askorekin biltzeko aukera izan dugu, gertutik ezagutu dugu Kubak bizi duen egoera zaila. Etorri gara ere bai, Kubak pairatzen duen blokeoa salatzera eta era berean Kuba terrorismoa bultzatzen duten herrien zerrendatik ateratzeko eskatzera. Egun hauetan ordezkari diferenteekin biltzeko aukera izan dugu. Nabarmenduko nuke Roberto Morales Ojeda alderdi komunistako buro politikoko kidea eta antolaketa arduradunarekin izan dugun bilkura. Bilkura horretan Kubaren egoera eta Euskal Herriaren egoera hitz egiteaz aparte bi alderdien arteko karlana indartzeko proiektu amankomunak identifikatzea lortu dugu eta baita ere Emilio Lozada alderdi komunistako nazioarteko arduradunarekin izan dugun bilkura. Bilkura horretan Kuba eta Euskal Herriko egoeraz aparte mundu mailan Latinoamerikan eta Europan bizi den egoera kezkagarria aztertzeko parada izan dugularik. Era berean, Asanblada Nazionala bizitatu genuen eta bertan lehen idazkariarekin bilkura eta baita ere nazioarteko komisioko lehendakariarekin biltzeko aukera izan genuen. BioKuba Pharma enpresa bizitatzeko aukera izan dugu. Bioteknologian punteroa den enpresa eta gertutik ezagutu ditugu bakunen munduan eta medikamentuetan egiten ari diren aurrerapenak. Era berean, ICAP Elkartasunerako Institutoa bizitatu dugu eta jakin dugu munduko 11 txokotik Kuba jasotzen duen elkartasunaren berri, Euskal Herritik ere jasotzen duen elkartasunaren berri. Horretaz aparte, kanpo merkataritzako ministro ordearekin bilera izateko aukera izan dugu eta baita ere komertzio kamara bizitatu dugu Habanan. Kubak bizi duen eta dituen harreman ekonomikoen inguruko informazio zuzena jaso dugu. Alderdi Komunistaren Unibertsitatea bizitatzeko parada izan dugu. Bizita horretan bere militantei egiten dizkieten formakuntza kastaroak ezagutu ditugu. Eta bukatzeko Fidel Castroren memoriala bizitatzeko aukera izan dugu. Eta Fideli merezi duen omenaldia berriro ere emateko aukera izan dugu. Laburbilduz, Kubara egin dugun bizita ofiziala bere helburuak bete ditu. Lagundu du berriro ere Euskal Herria eta Kubaren arteko harremanak indartzeko eta lagundu du ere bai alderdi komunista eta Euskal Herria Bilduren arteko harremanak indartu eta elkarlana sustatzeko. Elkartasuna baita, gogora dezagun, herrien arteko samurtasuna.